Maite Kamiroaga, egunon. Opa, egunon. Zer kontatzen duzu liburu honetan? Bueno, liburu honetan, batez bere, itsasoko andren zereginak eta euren ogibideak topauko dozu ez. Beti entzun dugu arrantzaleen lana, baina beti itzalean ere mantendu izan da zoritxarrez itsasoko emakumeen lana, hori da erakusten duzuna orrialde hauetan. Bai, gertatzen dena da, itsasoa beti lotzen dugula gizonakaz. Baina, klaro, arrantzara joan aurretik, bai aurretik eta bai ostean datozen beharrazko, emakumeak eurek egiten dabez. Aipatuko dugu Armintzako portuan gaudela, arrazoi potente batengatik, alegia Euskal Herriko lehen arrantzale emakumea Armintzakoa zen. Bai, bueno, jaiotzez Santurtziarra zan, baina Armintzara eskondu zan, eta hemen hasi izan beharrean bere senarraren itsasontzian, hasieran tarte txiki baterako bakarrik, baina gero gustau egin jakon. Ganera, lortu eban bere itsasontziko patroia izatea be bai, lehenengoa estatu mailan. Lehenengoa estatu mailan eta Euskal Herriko bakarra? Nik uste dut bera izan zala bakarra, Maria Luisa Moreno. Liburuan jasotzen dituzu hainbat testigantza, Bermeo, Santurtzi, Lekeitio, Ondarruta inguruetako portuetakoak, ez da? Bai, batez bere jo dugu emakumeak beharran dagozan portuetara. Baina, zoritzarrez emakumeek egiten dabezan lanak gerota gitziago dire eta galtzeko zorian dagozan ogibideak dire. Aurreko ostiralean aurkeztu zenuten liburua Bilbon, Bilboko Itsas Museoan, ze moduzko harrera izan zuen? Bueno, bai esan, aurkezpena itzela izan zen, oso unkigarria, zeurek lekukoak bere antze egon ziren, alkarrizketatu dugu zan 20-tatik bederatzi egon zirenan, eta egi esan, eurek posarren, geube posarren, eta, bueno, ikaratute gauz liburuak eta lanak auki dauen oi hartzunagaz, ze, bueno, emoten dau, lan ederra egin dugule, eta jenteak bere badaukala jakinguraria. Egi esan, merezi du dabe, Andra horrek, ze, bueno, izan dire, benetan, euretako batek esaten dau bere aurreko belaunaldiko emakumeen gaitik superwoman izan zirela, ez da bai, ezke benetan nolan izan ziren. Ze konturetu behar gara, emakume honek egin dabela lan etxean, eta etxean auki dabez rol bi, bai ama eta bai aitaren rola, ze, klaro, gehienak euren esenarrak eta itxosoan ibili dire. Baina etxean egindako lan horretatik aparte, portuko lanetan bere ibili dire. Orduan, euren lan baldintzak eta oso eskazak izen dire, ordutegi bakoak, gauda egun, denpora txarra, denpora ona, sareginak adibidez, hemen lurreganean jezarrita eta sare bustiak josten eta zelako baldintza eskazetan, ez da? Akaitze duela urte batzuk, Europan Parlamentura ere eraman zuten sare ginen eta itsasoko andren kasua, bizi baldintza, lan baldintzak. Agian, lan honen bidez, liburu honen bidez, beraien hitzak ozenago entzungo dira? Egia esan, eurek ja emakumeak hasi dire lehenengo pausuak ematen eta hasi dire ja euren elkarteak eta sortzen eta hortik etorriko da indarra, euren elkarteetatik. Baina, liburu honek balio badau, erakusteko behar izan hori eta zeo betuteko balio badau, ederto. Akaitz eskerrik asko, gurekin izatearren eta zorionak egindako lanagatik, ea harrera bikaina izaten jarraitzen duen. Eskerrik asko zeueri, tartetsu bat egitearren lan oneri.